12 buruko saltsak betetzeko makina automatikoak serbo kontrola betetzeko ahalmena, zehaztasun zehatza eta doikuntza eroso hartzen ditu. Mota guztietako saltsetan, frutadun edarietan aplikagarria. Elikadura, eguneroko kimika, farmazia, pestizida eta beste industria batzuetarako betetzeko ekipamendu ezin hobea da. Buru bikoitzeko makina automatikoa tapa elikatzeko gailu automatikoarekin hornitua, automatizazio maila handia, lan kostuak aurreztea eta ekoizpen eraginkortasuna hobetzea. Gizon makina interfaze sistema eragile aurreratua, funtzionamendu parametro erregulagarriak, erabiltzeko eta mantentzeko erraza.